Atadila norgehiagoka, pilota borroka martxan dagota. Naiz eta partida okertu, maitik ondo daki nola lertu. Mugi beso eta zango, ez geratu jokoz kanpo. Zatoz! Mugi beso eta zango, pilota okerrik. Ez jo, egin dezagu kirola, atsegin dugu. Hardball. Cruising down the road, not a care in the world. Wind in my hair, I'm as free as a bird. Wheels are burning, rev it up. Pedal to the metal, now we're ready to rock. Let's roll, let's roll, let's roll, let's rock and roll. Stop, stop, stop to rock. Let's roll, let's roll, let's roll, let's rock and roll. Stop, stop, stop to rock. Let's go, let's go, let's go. Go, go, go. Let's roll, let's roll, let's roll, let's rock and roll. Oh. Coca. Bueno. Izeba, berandu helduko zara auto erakustaldira? Zenbat gurpil aldatu ditudala uste duk? 20 edo? 20.000 erraz. Itzel, hortaz laguntzea nahi duzu? Mila esker, baina begiak itxita ere egingo nikek. Ez dakit gurpilik aldatzen, baina ondo iruditu zait esatea. Ikasi beharrekoen zerrendan apuntatuko dut hori ere. Jarraitzaileak dituzu? Auto hori, nok montatu dia. Zenbat bolido montatu dituzu? Bota. 20.000 edo? Ez, 20. Utza, ia. Majaki, hemen galtzen dugun minutu bakoitza faltako zaigu gero zeta popa aurkitzeko. Lasai, zapo. Zergatik ikasi nahi duzue bideo batean ikusitako neska baten gandik? Guk ez dakiguna irakatsiko diolako Majakiri. Zer, nola duke izan txoro bat? Tuxe, baina baduzu Gary Garrisonen aditzea. Noski, leyenda bat da. Geri nor? Munduko pilota txapelduna. Munduko txapelketa bat dago? Noizbait zu ere txapelduna izan zaitezke. Mil esker, zapo. Eta Gary Garrisonek zer ikusi daukaz eta popekin? Garyrekin ikasi zuen. Ez dut uste zeta pop deitzen denik. Auskalo, Majaki. Pentsa bere gurasoak jaio zenean. Zeume polita, zeizen jarriko eta Jenny. Ez, Clarice. Ez, Scott onena. Natasha? Badakit, zeta pop. Latza. Gogoan izan lagunak. Izen hori izan, ez izan, zeta pop latza da pilotan. Uste dudana egiten ari alda zure aita. Uste dut aita Majaki eskuekin altxatzen ari dela bolidoa. Indarremandik nire janariak. Ai, ez da? Oh, superheroi bat dirudi. Aita, superheroi bat zara? Ez, baten. Garria lantzen ari nauk. Oh. Gerria lantzen ari da. Uste dut aita Majaki esku bakar batekin ari zaiola eusten bolidoari. Ai, bala, superheroi bat da. Aita, seguru etzarela superheroia? Ez, gerria motel. Gerria besterik ez da. Gitxo. Bila dezagun zeta pop. Onaxe etorriko naizuen bila iluntzean. Bai, sorte hona izan, Izeba. Ea irabazten duzu? Noizbait izan behardik lehenbiziko aldia. Hori da. Eta? Nola aurkituko dugu? Ez dakit ze itxura duen. Dakidan bakarra, hauxe da.
Ederki gaude. Jertxean zeraman, simboloa non, zeta popan. Kaixo, gazteak? Kaixo, Stone jaunak. Nolatan zuek ondartzen? Bueno, ondartza. Surfa. Tiffany pilotaren jainko eskuturen bila. Aita! Barkatu, supersekretua zen, ez da? Zu ere zeta popen bila? Boliteke. Zergatik entrenatu nahi duzu berarekin? Entrenatu, bestea berriz lehiakideak aztertzen nabil. Lehiakideak? Torneoan ateratzekoa da. Nire mehatxu bakarra da, ez gaizki hartu, Maiki. Ez erosi kaiola txoria baino lehen. Nik nahi adina kaiola eta txori dauzkat. Ba, ez dirua bildu joko amaitu aurretik. Ez dut uste hori atxotitz bat denik. Lehia pixka bat osasungarria da. Horrek ez du ezer txarrik. Bueno, ba, bila jarraitu beharko dugu. Izuzki bat hartuko bagenu? Noiz esango zainengoen. Bola bikoa. Bazatoz bihotza? Harrapatuko zaituzte eta. Zeta popek zerbait irakatsiko dizulakoan? Pentsatu bidan. Nahi baduzu elkartu gintezke. Ez da erotuta ere. Horretan behintzat bat gatoz. Gero arte? Neska horrek itzaltzeko botoi bat baleuka. Nik ez diet kaldetuko. Nik ere ez. Ez da nik ere, zakarrak ematen dute. Zu espartzua baino zakarragoa zara. Ez, Bai? ez, Egia da. ez. Ederki, harri horriar. Abisua, sekula ez dut galdu harri horriar. Ea ba. Harri horriar orain. Zer? Harriak beti irabazten du. Putza. Gai dela uste duzu? Asmatuko du. Kaixo. Zuetako norbaitek badakin ondagoen zeta pop? Ez? Ai, Alde jene. mendik! Bai, Hau, ez da ondo. Joan, ospa mendik! Aio. Eta? Gordinkeria litzateke berriro esatea. Ez dakite non dagoen? Ez. Jerry? Begira. Gaixoa. Ederra, lukeria. Hori ez. Segida zuen. Hemendik etorri da. Utziozu. Azken begiratua. Janditzagun patata batzuk. Ez dago astirik. Patata kaparta. Ez dago astirik. Baina patata denda baten aurrean gaude. Berriro esan behar ote dizuet ez dagoela astirik patatetarako. Bai, baina begiratu. Genio bat zara, Mahaki. Zer? Ha, neuk aurkitu dut. Beraz, badugu patata janik? Bai, badugu, Mahaki, badugu. Zer nahi duzue? Patatak mesedez. Oi asko gatzarekin. Ez zara veganoa? Ez du oi askorik. Bai, badu. Oi asko, gatza. Ez, belarrak eta espeziak dira. Nahi dituzue edo ez? Mil esker. Ezagutzen duzu zeta pop? Zer? Ezagutzen duzu zeta pop? Iruditu zaidana esan duzu? Ezagutzen duzu zeta pop? Bai. Orduan iruditu zaizuna esan dut. Zer esan nahi duzu? Ezagutzen duzu zeta pop? Barkatu baina gehiegi esan duzu. Norbaitek gehiago esan lezake? Nordiakin nahi du. Galdera bat egin dizut. Niri? Bai, zuri. Barkatu, patatetan pentsatzen ari nintzen. Zer nahi duzu ez eta popen gandik? Ezagutzen duzu? Eta ezagutzen badut? Nire laguna jokalari bikaina da. Berak irakastea nahi du. Badakizu non dagoen? Bai, baina garesti aterako zaizue. Beharrezkoa den guztia ordainduko dugu. Itza merke. Hitzeko gizona naiz. Seguru? Damutuko zaizue. Botazazu behingoz. Esnea kakaoarekin zorrokada bat patata eta behar duzuena emango dizuet.
Hori besterik ez? Besterik ez. Esne bat kakaoarekin eta zorrokada bat patata, mesedez. Segidazue, baina txintik ez. Heldu gara? Txintik ez esan dut. Zer izan da hori? Txint bat. Bingo! Zer da, hau labur bidea ala luze bidea? Zer izan da hori? Txint bat. Azken aukeratxo. Gainditu duzu proba. Txinta dezaket? Txinta lasai. Ondo, aizue, ez da proba latza izan, baina bilaldia bai astuna. Ondartzara plistiplasta etorri zara amarekin? Izeba eta aitarekin. Ze potxoloa, flotagailua eta guzti? Ez daukat alakorik. Handiegia horretarako, ez da? Zigerilari fina naiz ni. Hau ez da kanpotarrentzako lekua. Bai, ospa hemendik. Aizue, enabil istilu bila. Ikasteran ator, nire lagun honek uste du Z-pop dela onena. Hori egia da. Ba, errespetu osoz eskatzen dizuet. Utzi pasatzen mesedez. Manera onak. Bikain. Jokalariak bakarrik. Sentitzen dut. Ikasi alduzun beste. Ai, ama. Itzel. Ongi etorri oianera. Ume bat etorri da. Gainditu du proba? Hemen dago, ez da? Barkatu Z-pop. Barkatu. Bai, mil esker sartzen ustearren, maiki naiz. Txokopolita daukazu, Mil esker, jokalaria zara? Sasiuez jaten aterako naiz. Baita ni ere, potxolo. Hemen, sasiz deitzen diogu. Badakit elkarren kontrariko garela laster, baina hartuko nituzke zure moduko pilotaren mago baten aholkuak. Ondo deritzot. Zinez? Zinez Laponian lez. Non dago hori? Bizar zuriren herrian. Auskalonon. Honela moldatuko gara. Biogoazen ez hasizera, nirekin egingo dituzu beroketak. Zehaztasuna landu behar dut. Zuk eta denok? Zurekin egingo ditut beroketak. Prest. Lege zaharrean jokatzen dugu. Xume, berriketarik gabe 5 tantora ulertzen? Burua lehertzen. Mingain bizia, mola dut mutile. Erakutsi zer dakizun egiten. Asmatuko aldu. Orain ala inoiz ez. Z-pop! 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 Z-pop!
Aupa, Mahaki. Hasiera polita. Zuk uste baino zehatzagoa zara. Mil esker, mordo entrenatu naiz. Irakasle apartak ditut. Hau da isiltasuna. Honela hobeto. Kontzentratzeko. Ea nola moldatzen zaren, zalaparta pixka batekin. Oiana, hurakana. Ona da. Zaratak jota utzi du. Aupa, Mahaki, erne. Neska hori latza da. Trebea zara pilotan. Moldatzen naiz, Maiki. Entzun, burbuila batean zaudenean erraza da. Hurrengoan zeure alde erabili jendea. Erabili. Idi bihotza etorri, bigarren hilaran aparkatu dinagu. Bai, ama, bere ala noa. Saio polita, banoa. Gero eta hobea naiz galtzen, Galduz ikasten da, Mahaki. Girrik arrazai du, hartu kontuan. Mahaki, zaratak eta jendetzak distraitu zaituzte. Ba, ote. Mahaki, sauak eta biok ezin dizugu lagundu hemendik aurrera. Botata utziko nauzu, Ez. Ziur? Inoiz ez. Beti berdin esaten duzu. Ez, Mahaki. Ez zaitugu botata utziko. Erronka berriak behar dituzu. Irakasle berriak. Baina azkenean zeuk egin behar duzu azken urratsa. Gogorre ematen du. Honelakoak zerbaitegatik gertatzen dira. Hala badiozu? Tira, patata jana? Nahi adina. Barkatu, gure patatak nahi ditugu. Zer? Oilasko gatzarekin. Bota egin ditut. Orentxe egin dituzu? Orain dela 5 ordu. 5 ordu? Gozeak amorratzen nago. Hausnartzen nagoen plantak eginez, baina ez ba, patatak besterik ez dut kaskoan. Gozaldu dudanetik baraurik. Gozeak hilik nago, pentsa hau dena patatak balira. Eta ni hor karramarro patateroa. Itzel, izeba. Zorionak, izeba, Mahaki. Latza! Arrain patatak ekarri dizkizuego. Pentsamendua irakurri didazu. Zer ekarri dituzu? Arrain patatak. Zer? Arrain patatak.
Hemen, arraina patatekin esaten dugu, aita majaki. Adarra jotzen? Alari direla uste dut, bai. Bueno, arrain patata gehiago niretzat. Aderra. Zergatik ez doa hi ere? Enaiz ondartza zalea. Ni ere ez, ondarra ipurdian sartzen da. Egia. Egia. Patata gehiago, seme? Bai. Mola du, irabazi duzu. Bolidoen superizarra. Nik pilotaren superizar izan nahi nuke. Izango aiz. Zer moduzko eguna izan duk? Astindu ederra eman dit Zeta Popek. Zer? Bere izena da. Idi ere bai. Berdin da. Egun xelebrea. Ez dut irabaziko pilota torneoa. Baina erretiratzea... Hau ikusten? Bai, garaikurra. 20 urte saiatu nauk. Nik bizirik daramadana alako bi. Naiz matematikan. Mil eskeraita. Urtero, erakustaldira joan eta ea zer gertatzen den. 98an 3. postua. Ni jaio baino lehen. Gure matematikaria. Mil eskeraita. Zenbait urtetan sailkatu ere naukegin. Ene. Baina inoiz ez diat neure burua zalantzan jarri. Porrot bakoitzak zaildu egin naik. Azkartu. Gozetu. Zepoari irabazi nahi badiok? Azkartu. Gozetu. Zeta Pop da, baina bai. Bat edo beste peste. Benetan? Rock and roll. Let's go, let's go, let's go, let's go, go, go. Gau ez ezin badaian, zergatik dago argi bat ozkailuan.